argiak motzean, ikusi nahi ditut mozorroak jende guztiaren soinean, ikusi nahi ditut mozorroak jende guztiaren soinean. Ederra izaten dugu eta guztiok mozorrotzea, hau da geronen herrietatik gustoko dugun antzea, soberan dugu inguru hauetan mozorrentzako artea, eta espero toribio gisa errekan ez bukatzea, eta espero toribio gisa errekan ez bukatzea. Naiz eta errokia esatu, toribioren txatarteka, herri honek jasaminak dio toribiorik ordeka. Horregatik hobeto legoke, toribio zutan erretan, baina uste dut gaurkoan ere zapalduko du errekan, baina uste dut gaurkoan ere zapalduko du errekan. Apean zegoa hemen dugu, ta hau normala otera, toribio errekara botatzea, omen dutela sobera, zuarekin laztan ematea, ere omen da aukera, ta zu nortzara ona etortzeko tradizioak aldatzera, ta zu nortzara ona etortzeko tradizioak aldatzera. Barkatu baina mitxorian naiz, ez naiz inor aldatzeko, ni kanpezura etorria naiz dagoelako jendezeko, entretenituta egiten naiz, hemendik askoz hobeto, eta nortzara zu jatorria plaza honetan aitortzeko, eta nortzara zu jatorria plaza honetan aitortzeko. Jatorriaren guk ez ezagun, oraintxe bihurtu hau, kontu horiekin gera gintezken, erdikota eta erdi lau, nik araba zozo bat naukazu, egal egiten untarau, eta jakizuen elaguna ona izak ekarri nau, eta jakizuen elaguna ona izak ekarri nau. Naiz eta dirudien garela, gu ebaztik rebeak, ona etorri izanak abizenditzen gara hobeak. Zegut rebeak gara bazatzen, jaitio hauen tarteak, ez baikara gu egon nolako ebazti migratzaileak, ez baikara gu egon nolako ebazti migratzaileak. Umeak dira publiko honena, beste guztiak antxe daritza, amazelako problema. Ta aserrea pizten, hau ez baita isiltzen, baina holaxe da dena, ta gozada iruntzez gara ta horri kontrolatzeko ez dena, ta gozada iruntzez gara etorri kontrolatzeko ez dena. plaza margotuta dekoratu, eta aurrean fardoak, honek ederki islatzen ditu gaurko eguneko asmo.
Maria girnala, ta hau normal da. Jo ezelako gogoak, katxita beste pertsonaiekin, alaitzeko kale osoak, katxita beste pertsonaiekin, alaitzeko kale osoak. Guadalajara aldetik ere, etorri omen da Losan, ilauteritan ere ez dabiltza, handikan bat ere hotzan. Kanpezuko kaletik, badatoz urrutitik, Ta gero nahi beste jan, ona etorri ta oroitzapen, oso indartxu bat eraman. Ona etorri ta oroitzapen, oso indartxu bat eraman. gogo handia soma dezaket, gaur plaza honetan barrena, akaso orain ikusiko da gaurko eguneko honena. Gaude hotzetan bero, zeo zedan ezkero, Azelako adilema, baina ez da izango gaurko egunez ospatuko den azkena. Baina ez da izango gaurko egunez ospatuko den azkena. umeek ere kantu gogoa, eko jarri dute onantza. Haiek aipatu eta pixa bat, lotxatu zaizkigu antza. Venga aizu kantatu, behar dugu ospatu. Dira gure esperantza, ze oso ondo da nola, hasi herri hontako dantza. Ze oso ondo dakite nola, hasi herri hontako dantza. Naizta animatutako handiz, bota diozun horrela, esango nuke umea ere nahikoa lotxatu dela. Fuera bertsolariak, bidez estra harriak, Poeta zelako gela, baina hemen duzu kantatzeko nahiko giroa etela. Baina hemen duzu kantatzeko nahiko giroa epela. badoa jada plaza betetzen, eta egunon berriz ere, zuen txaloek egingo dute, momentu hontan mesede. Ta pertsotan hobeto jendea irakartzeko, Hasi dira bazpada ere, berriro gehiago kantatuz gero, esango digute aire, berri